izenburu nagusia, titular nagusia, eta elkartu beha, dagoetatik, esan dugu zara ordezkari bakoitza, gero nik uste dano gehala azkenen gaur dano gehala ordezkari, baina zaragoetatik Mari Jaezkue, Oiloko ikastolatik Jaiun Sánchez eta Ursoa Solatzu, Karka elkartetik Lore Erazaluz eta Ritxi Etorikoa, hori esan duen. Eta EAJtik Lourdes Etorikoa, Bildutik Jon Aitor Sarobe, Orainetik Mirian Uranga, eta Udaleko Euskara Zerbitzutik Javier Zabaleta, eta Txurru Muskide gonbidatuta zegoen, baina ezin zuela, eta agenda arazoak eta bar. Orduan, Javi bina biskatitza egiten, da pentsatu eguna da, galdera honei erantzuteko gakoien bila hori zer egin dezake guztiunak aktibatzeko, igual atzea behiratzea baino aurra behira jarriko gehala. Orduan, imaginatu dezagun 2000 eta 25 hori jo, nolakoa nahi duen izatea, edo nahi bada 2006, urte hori modan dagoen da. Edo 2018, etorkizuneko hori jo nolakoa nahi duen, barik eta hortan, zer egin dezakegun hortara iristeko ez. Orduan, lehenbiziko galdera edo lehenbiziko blokean egin airea botako ditugun galderak. Zein dira hori joan euskarak dituen ahulguneak. Ahulguneak eta indarguneak. Horren ingurun zer esan dezakegu. Hasiko beha ahulgunetatik, gure ustez, hori joan euskarak ze ahulgune dauzkan. Zein dira gure ahulguneak. Nahi zuenak hasita, ordenik gabe, eta desordenatu balima hobeto baina. Zea, gu jarru gara eskolan pixkat komunikatzen. Nahi hau komunikatzen batekan pixkat danen iritziten. Nahi zuten den iritzit jasotzen da. Eta gu pentsatu dugu, jarri eskola bezala kombinatu izan den, eskolako perspektibatik, ikusmiratik, zer eta hor, geoherria begira ere, nola herritarrak zer esena baina, batez ere eskola bezala. Gu, familia tipologia ikusita, hau dugunea, alde hortatik ikasleak familia eta familia tipologietan aurkitzen ditugu era guztetakoa. Euskaldunak, jatorriz euskaldunak direnak, jatorriz euskaldunak ezkianak, mistoak. Eta eskolan baino referente potolo da momentu hortan umek aurre eskuntzan da, lan eskuntzan da duen etxeko giroa. Eta etxeko jarrera, ezagutza eskadarrek, etxeko jarrera indarko dut ikusten. Ahulgunea ikusko familia ergaldunetan, ez da transmititzen duzera. Eta hori ikusi behar izan. Familia mistoetan berriz, baita ere ikusi dugu gaztelera nagusitzen dela. Eta hori aurrek ikusiko dut. Eta euskera da, eskolako hizkuntza da. Eta familia euskaldunetan danetik da. Baina, orokorrean, familia euskaldunak ere, gaztelerara oso errez. Eozein aitzeki txikiki, gaztelerara. Nola bete euskera transmititzeko kontzientzia edo euskera jaso dugu eta euskera transmitituko dugu, baina ez da hor nik ardura hori hartu behar. Ez nola behar. Hori ikusten dugu. Ahulgunea bezala hor lan handia, ez da dita ahulgunea dan, lan egin beharra da hori. Eta gu hortan zentratuta ikusten duzu, etxetik datorren, nundi datorren giro hori ez da, kasuistika desberdinetan, baina hori ahulgune bezala ikusten duzu. Beste ikusten duzu, beste ahulguneen bat? Komentatu dugu baita ere, kontzientzia falta badala, kultur konsumari, euskal kultur konsumari dituta ez, euskal muska, euskal birok, euskal kuntza, euskal
babesteko eta bultzatzeko kontzentzitu. Aldetetik, eta gero, zu komentatu zuen gurasoen erabilera eta pixkat gure esparrutik pixkat euskaraz irakurtzen ohitu geha, baina idatzizko harremanak askotan jende asko ikostatzen euskaraz idaztea, ez da seguru, batez ere edadea eta gazteak, baina idatzizko harremanaiek eduk batez ere esateko harimare askotan kafetegin getuko o tabernan getuko nire arte eta lasite. Dire, tak? Gure ikastetxean edatik hemen ikastetxean paragotan esan gauza bertxua ere bai, familia mistoak ere gehitzen diguaz, hor datutan ere hori dira. Erdaldunak ere pasaren gintzat plan estrategiko neuneko postare igo da, eta ere bakarra goto gutxego dira, hortan horrek bakartzen arazoakin, ez da? Ikastetxean ez da, azken batean herriaren arrazkide da hori. Beste zerbait aipatzeko agian igual, batzutan somatzen dut ere adibidez, euskaren kalitatearen inguruan ere, eskatzen dut horrek ere. Zegit, susmoa da, ematen jodan zegit jaztep eta zehatzik ez dago egin horren inguruan ere. Ez? Zemat familie mistoa, zemat ere bakar, zemat horrelako datuak eta biltzi bazte, baina kalitatean inguruan ez dago ez zientifiko. Hori, susmoa izan ditzen ere. Ez da egite... Euskararen bakarrik edo gaztelenaren ere, ez? Izan ditek ez hizkuntzen orokorren kalitateana, Interferentzia gehiago oso ez, interferentzia, zentasuna ikan kasuan, nesken erabilpena okarraitea, euskal hortan kalitatea aldotatik. Kalitatearen muru hori eskatzen ditu. Gero esan dena prestigioaren eta hori dena, argi dago prestigio. Prestigioa ez da, konsumoa. Bestera Hain garras pasatzen den ez da. Ez batien dena euskaldunek esatik hain garras pasatzen den ez. Euskatik hori dago da hizkuntzaren prestigioa egin, ez? Prestigio hori nola prestigioa egin. Denek hori adituak ere, ematen dituzten gautak ere, ez ematen erresa, ez? Azken batien nola? Hemen hor da hainbat aditu eta uste pauten gara bat gaula. Formula magikoekin irtazten. Hori da, inok ez daukat ez dakiz ematen aztertuta. Jauregi biak ere emandako datuak ere, bideak ere nahiko ariarek izan ziren, ez? Ez hainbeste entzitu kontzientzian da oso gu bideotatik ez gin bazen, ez? Edo ez gehien pentsatzen behin. Hortan nik uste kolako gauza gehiago berritugula ere. Zait azterketa gehiago, aditu gehiago, edo zaskotan borondatea, borondatea hori garen zentzak hau, esmatu egin behar da. Esmatu egin behar, gaurkako laguntzak esaten behar da, euskuntzalari, edo aditu, edo beste tokitan ematen diren hizkuntza gutxituetan pauta gehiago, edo nik uste horren beharra sentitzen dela. Eskotan? Zeran, pentsatzet, izan hori bazun nola aktibatzen. Realitatea hau balin aktibatuta daudenak aktibatuta daudenak. Nik uste, orokorren bakea, kontestu erdebitu nagoa da, kiozta gaur. Horren aurren importantia da aukerarena. Eta hor falta zaigu klak bat aktibatzeko, ez? Oin dela 30 urte, esperantza bat nimazan, hauinak ikastola eta eskola publiko euskalduneko dira, eta horran dago zesigu hor euskeraz bezala, gaztelaniaz, eta baina inglesez ere bai ikastu dute. Baina jakin behar duten, bakoitza zertako duten. Nik uste berez helburua hezkuntza lortu da, azkenako dutena, elebitasunean jo da, eta baina 30 urte baino elebidun hobea herri mailan. Eta baina inglesakin irueledun, eta baina zuen ikan gehiago frantzesakin eta danakin. Kontua da, ez jakin familizia, erabileran inguruko hausnarketa dela. Eta hori da benetan falta da, ezagutza izatea, nik uste aberazgarria dela,
gaindagunean menean, hau gunere bada. Handi bera izatezen hori. Eske, elebitin du no, gaur, gu baino aukera gero, zate gaur ungo uniak, gaztenanean erreferentzik erreso sartzea eskite lehen, telebizte dukunan duen gure neretik egiten izan. Gure interferentzik gune bakarra eta bain gehiago daude, ugari jodian. Orduan, ata importantia da autu hori behai, autu horiteko jautak ematia, ez? Nik uste, hor sentintzen izan anizia hori nikila. Nola kontzientzia zitua da, bidea, konbentzitzia, lehenan esatezan ez, limurtu inber da, ez da esplikazio hori. Konbentzitu inber da, gesto batekin, edo zea batekin, edo jarrerak, hendiai pentsatu hazi gabe jarrerak aldatu behar txeskiro, pello jaureik esatezuna. Netzako hor da, momentu ondan helduretuik ez dakauna. Hor bolitzaren pello behar esatezun bidetatik eta talde itxitatik hasi. Eta talde itxi horietan nola baite egituratu eta behar esan zuten bidetatikan, bi hautatu eta aktibatuta hola, baina eske hortaz aparteko beste estrategia, igual telpikaztaroa inmenunare bai oso jende gutxi junginan, zanak irikita planteatzen da momentutik eta ikusita zer jende etortzen egian honea, igual telpikaztaro bat, X guneako. Zanak izan lehizkenak, merkatariak edo tabernariak edo eskoletako irakatuek edo udaleko langileek edo udaleko egitura horreko zua. Zanak igual talde itxitan planteatu, eta ez igual zerbait zen irikila, ez eta ja interes guneta jo. Eragitea. Eragako zerbait. Arretuko dugu egun gunen zerrenda osatzen, ze gero aurrera bira zaiatuko gaia, konponbideatzeko eta zehatzen, aipatu dira etxeko giroa, aipatu dira konsumoarena, idatzizko harremanak, sindikasutan erdea ziten dira eta bar, euskararen kalitatea, IKA, interferentziak eta bar, besterik okurretzen zuen? Uxo, gaitatu du euskaratzea eta formatzeko prestakuntza emateko beharra, uste dut egin importantea da, ze orokorre bai iritzek daudela momentu batean, inpas momentu batean, uste dut euskal gintzan oso nabarrena dela. Iritsi tokiaino, Jonek izan du bezala uste genuen eskolarekin eta horiak konponduko zara zego eta zer da kontua ez da gertatzen. Eta momentu honetan, gaude puntu batean, nun hasi berra daukagu gauza berriak asmatzen. Eta horra bitzan, usteko, handa hemen, ahidia sortzen, esperientziak minuto, bello jore egin berriak zian, nahiko berriak zian, eta aplikatzeko moduak. Eta nik uste momentu honetan gaudela gauza berri probatzeko fase batean. Eta probatu ditugu, batzuk ez du funtzionatuko, baina bakarrak batzuk asko bai, eta momentu hortan gaudela. Eta egia da, ez dala bide garbi bat ikusten, inork ez duela momentu bat bide garbi bat ikusten, baina ez kontik benik ikusten. Eta bide berriak izango dira gauza askoren konfuntzio bat, ez da bakarrik. Balio horrek esan zuna, balioko egu igual arraun kluden ez dakize interbentzio zehatz egiteko eta igual funtzionatuko du, eta ondo hori gehiago ez da. Baina, horretan konduko du txiki bat. Eta gauza asko daude egiteko, hizkuntzaren prestigioarena dago, indarraman bezalena, legealdetekin litezken aldaketak eta ere usuak behin da berrizien batzitu, ez duzko gire alapala. Esan, larroitak itua da organizazio legea eta badu garaile igual. Eguneratzeko eta batez ere arnazgunetako, arnazgunetei begira, hori bezalako herriei begira, igual jarri garbia neurri zenduagoak goitik ere. Hemen hizkuntzik zire eragile garbian arnazgunet jan herri horietan. Hemen zendutu nahi balima dugu hizkuntza. Asko dago. Asko dago. Organitzala lanok, igeri eta hartuko dugu bide bat, baina momentu honetan daude pixka bat anok despistitu xamak nintzen. Nahi da, asko gabe honetan euskarari gabekoak ere badirela eta azkenen guztetan joera dela gehiago izatearena. Hori azkenen guztetan oso nabarmen izan da, eskolan behintzat ala bizi deu, eta ematen nunez, egoera ekonomikoa da eta nintzeko guztiak holako herritara jotzen nahi da, hanbeste familia. Eta jara,
hori hola, hori beste zama bat izango da. Hirugarren mailara edo seigarren mailara iristen dira euskarari gabe, familie erradu badiena. Gaztelerarik ez baldin badaukate, errexo hartzen dira euskarari. Gaztelera baldin badaukate inklu guztia gazteleratzen dute. Kopurua handitu zikoa. Eta horiek ez dira anekdotikoak da zera kopuru. Horrei erantzuteko jarri dugu, baizue, ahitu biala bantzen udaletxen datozen 4 urterako plan estrategikoa, zuetako batzuk hemen parte hartu duzu irik izan nintzen bilire ireki batzuk, eta hor jarri den lehentasunetako bat, datozen 4 urteko epe hortako lehentasunetako bat hain zuzen euskalduntzeko makinaria hori pixka bat hobetzea. Momentotan badukagu gutxune bat, geotan jende gehiago daukagu kanpotik datorkiguna eta euskeraz ez dakina, eta gaina eroso xamak bizi behizkera kontatu dira, eta horientzako ez da bakarrik motivatu. Motibatzez aparte, eukiber deu tresna egoki bat haien eskaintzeko. Begira, euskaldundu nahi dunak aldauka, autoikaskuntzako aukerak eukiber ditu, taldeak sortzeko aukerak beharra da errespin berria, gaur egun ez daukagun eskaintza bat eduki berbe. Hori jarri dugu lehentasunetako bat, plan estrategikoan eta horrei heltzen dugu. Horrei lotuta baita ere, eta maskulian nahi heltzen, kanpotik datozen horiek bai, igual egala hainbeste urte, zailo izango zuen euskari gabe bizitzia joan, eta horretan ez da oso erresa. Oso errexit, ez da nukitelen una errexo berbera ez da. Elorkatik bai herriak estatu behar da, nola baita kanpotik datozen horiei, maskulian kontzentzia igual dela egan du. Zer zuko jatu duen hori bizitzia, globaltasun baten, Euskal Herrian barruan. Zakit, Nik uste oso zaila dela, multiplikatze hori oso zaila, linguistikoki oso herri amabila gehiago. Guk inore ez dio beharra sortzen gure hizkuntza erakusteko, ikasi dezan, ezta? Eta erramintak, nik uste ez dela, erraminta mejoratu berdia, noski ados, eta hori da, batipat gure lana. Baina, uste herriak ere beharra sortu hazi behar dula. Eta beti Katalanen ejemplo jarriko dugu, eta han ere datuak ez dira zoragarrik, ez da, igual, kontatzen duen bezala eta karikaturare zeditu nite dugu. Baina, hor, ez dakit, eskura dazkaun nik aldetu ditet, kontzientzia linguistikoa eskolak eman behar du, etxean eman behar da. Ja, ideek eduki gabe, baina hori... Ikastetxek beharra sortu arazten urtek enortu dut. Azkenean ikaslean, etxetik euskara ez dakarpetenak ikastetxetan ikastu. Eta beharra sortan ez da zaiek. Baina nahi du ere, herriak behar hori sortu arazten dut. Kanpotik datorren batek nahi dulako segurazki ez da etorriko euskaldu egira. Beharra sortzen zailo momentuan zerbaitegatik ungoa. Bitarte hortan oso gutxi izango dira. Herri honetan bada hizkuntza bat eta horregatik ikasiko. Benetan zerbait berdetik momentuan poblana dela, nire unian etxeko horrek ez dutela poblatzen, hortik ara sortukoa, nire hortik anitutxe zaintzat. Umek behartzea ditugun bezala ikastea hemengo hizkuntza da, gurasoak ikasi behar da ez baizketa sortu ere behar hori. Ez gaina beraz bizitzeko oso erosoak, ez dake beharra, euskara eskulinak izure, baina zuen kalduneko izan duzula euskara ez egiten, ez dizu molestatzen. Zera, hain ina daude, azkenean ez dule ikusten, zertako esfortzua behirkatuko jondik hizkuntza batea ez dena hain behar esko ikusten, zuk esatezuna, umein laguntzeko, eta gauzi erako batzuk saiatzea, eta beste milak jatzea, ez duzko edekan, hombre, no seke eta, baina hori da gauza batzukite badudela, antzako horrengo gauza bakoitzan kontzientzia da. Eta ni nahiz aurrengoa, mea kulpa egiten hortan, porque azkenen guk errendera zite du lana, eta kasualea izpilloak etoki berri ditu lana, eta, zoritxarrez, konversazioko partea garrantzioso bat gana ninguan jutea. Eta gana hitz tekniko dira, eta erdera jutzezu. Eta orduan konturatzen zarako gure izan ez tekiz arretza egiten, eta erderaz jarraitzezu hitz egiten. Gara konturatzen zara igual, umia etortzen zuen zera, eta kaston raro egiten zaizu umia erdera ez egitea.
Eta ez dizu, oski zuzo izan erderaz. Ez dizu, bai, eta hori da pixkat kontzientzatzen egin hori egiten egin gala, zeutzek hori falta dela pixkat, orokorren, porque hori oso joera esgotzen duzuna. Bosa hode, bat etortzeztekin da, beria sekundana perderaz, tardatzen dugu guztiak pasako du pertsona delako, eta pertsona horrek euskaraz perfectamente ulertzeu, baina ez dakit egiten. Ez dakit nakin bakarrik iten hori, edo erderako joera dakaren nakin ere hori edo erreztasuna daka. Bai, erdatu da joera dakanak, eta joera dakanak seguramente ez dukiko erreztasuna euskaraz ez dituko. Zarik betiko lagunak euskaraz da idunak, euskaraz inditu. Baina bazkat lagun bila bat berez, jatorriz, erdatunak izan dianak, erderaz kezuenak, eta gaur egun igual, aloidu euskaraz egiten behakina, baina ez dikina ondo hitz egiten, eta pertsonetako beti danok erderaz hitz egiteko. Ez gara kapazak, urtetzak ino da gade euskaraz hitz egin, porque igual gade grupo, baina bilo gade elkarrizketen, erderaz emo gara, hori azkenen pertsonare lako ja, erderaz aldatu gurako danako automatikoki. Nire beste gara bat komentatzen nahi, mogan bat dute, erriko merkatari izan ginez. Beak ulertzezun, bari, justu, bezero bat etortzen mazaio, eta nolabait naizta jakin euskaraz ulertzeula, behirutu ez zaion oso lotxagarria, beak bezeroek euskaraz egitea, ez? Hori horren handu, lokale zuen. Lotxagarria zein da hemen pixkat, ez? Sentitu behar lukena, ez? Kontua ez da zuretzat goera bortitzori izatea, ezik eta bea, enduratzia, honei euskaz ditzen dut, ez? Zaretzala, bea lotxagabia. Euskaz hori igual moztu bertara. Nahi hori gertatu zutzen, bukasen egiten duen, gure lankide bat euskaraz ulertzen du, baina ulertzen du badabea. Eta jendezko bazekin, beak estuditzen euskaraz, baina ulertu bai. Eta etortzezian bezero asko, bea euskeraz, eta beak erderaz erantzen dezun, eta pipapum. Eta nahi hasieran ere esan, txokatu itizin, no? Zerazen, iurtezetzen da pulsoa, zara, abestenek aldatzezun. Baina gero, normaltasun bat bezala sortu zano, asko ez egiten, beak berdin aterditzen zuen, saiatzen zan ulertzen, baina euskara erderaz. Eta horrela jarraitzen du. Baina, ez da jarraitzen gertatzen hori baita, ez da, gertatzen zaitu. Baina, eta gertatzen da, nik euskara zitzen, nire jakin. Baina, bekatu nolik zen, baten dula gotzen, baina euskaren normaltasun baten. Baina, bestaldeko barakera asko da. Euskara Baina, igual, hori zera da, ez? Elkarrizketa asimetrikoa, izate hori. Esan behar dugu hori berdula herritarrak, osea hori hona dala. Baina, nik uste hori egitea iristeko zuk lasetasun dut. Hori da, ez da bortitza, zurotondan bortitz, bezala sentitzen dut, hori zuri sinistola zure bezu ez da dala. Nuen uste lanketa hortea, berrela horren. Eta gero jazu zure hizkuntzak inoz osatzen momentuan, regulatuko zure zainekin indezakezun gaio gutxillo zure bortitza sentitzeko, egia da, segun zainekin sentituko zara, batekin gaxien duen urrengoan aurre izantzen, bakit ulertzeula, nahiz gara errela, zein honek bakit gutxillo ulertzeula, hitzatu sartuko eskat. Erosko, berdezo zure hizkuntzan, da jakin hartzeko motxila guzti hori mundiratu zen da, askotan hori dena ez da kaula lan dut. Txorrada bada, baina adibidez, sorpresa bat egon ditu kuadrileko baten, lanun baten, eta kuadrileko baten, ez da? Eta banan nago egiten, pertsona batek izan du enteratu. Eta hor du, pertsona horren anaiak, dialdu zein, lagun baten topatuko behaz, ekizelekuta, pa, lan euskeraz. Eta nire zein dut, mesu hori, berbidan. Eta nire kuadrilean badaude hiru edo ez dakitena euskeraz. Hitz egiten, eta suposatzen, irakurri dezketik, nola da. Baina pentsatu nun, itxenukiko norbait itzultzeko, eta pun, enez hasiko guain itzultzen. Tanak enteratu du. Baina, beste, arauna pentsatu nun itzultzia, ez? Ez baino, ez, alpina. Dani berdi. Nik uste dut horreko bai aurrekoai gu jartzen du ze hizkuntza maila daka. Askotan ez dakigu, ez? Ez dakigu. Zerrakari bertatzen behira honda, azizitu batzen bat, estazio kontatu zera, azpeitiko basarekoa dago. Egin bertan, zuzema jotzen oso erdaldu nahi hartzak. Horietak gantzen batek ulertuko, asko da, baina zuzumoga jarrituzu. Askotan itxura bat eta egon bat dut, nire nahi aldure izan bat antzen zatu, kamila deko nintzen zanet. Claro, ez esan, gana, ditzi zira da baina, nire nunko aliz bat,
jokuak. Beraz, detektat eta azkau danok egoera batzuk oso ezagunak diana gaina ez dianak berrik ebai, eta espaldiko egoerak ebai, eta agunek editatu dianak batzuk berrik izan daitezke, baina beste batzuk lehen diakozenak. Eta indarguneak, zein dira gure indarguneak? Zertan diagunak? Zertan honak izan dira izan? Gure horretan apuntat ditugu bat meta gazten artean nausien, eta batez ere hori ikastetxeen eragina. Pero edaretu Euskaren ondari ere bizikita da, nolabait ez, hori iztegi bat eta bizkera oinko bizitzak bizi dauna. Eta gero Euskaren kontzientzia diragen handi bat badagoela. Ez azkenen hemen sortu zian dinamikagoenak ere inagunea da, badagoela zerbait aldatzeko gogo bat, eta bateren bat ikusti duna. Eta gero pixka maila bojezio batena, momentu honetan ostialetako ekintzak euskera lotzen dianak ere arrakastatxoa zirela. Ondo kosta bada hori ere, ez? Baina momentu honetan hori ere kulturez indargunea da, eta euskaraz. Ekolako bazio, kulturarloan eta euskara bat ez. Ikasiren esan denean. Eta bezala hori. Tanto jatarra azpimarratzea, Amagune izan dugatikan, euskera maila ezagutza handia daula, eta kanpotik datorrenak nolabaite euskera bizi nahi badaude ikasteko erreskasun handia edukiko lukela ez. Hori dezake, parian badakalako zenik ditzein. Eta euskera bizi daiteke. Nahi guenak ez da? Ez da gazteizko aier edo Freire Paia eta bezala ez, edo toki adakun behar bat odin eta ez? Era bat izitzera zen euskera. Azken baina bezala. Gero euskalduna da, azkenean hori txikia euskalduna munduta ikusten dugu. Gero gazte jendeak eta oso rotuta daka euskera ere bai, ez daka gaztea pasatzeko beharra. Orduan horrek egiten dugu gero. Egin zuten gutxitxo baloratzen dute dugu hori badala, hemengo ezaguak izan bat. Kanpon kontatzen duzu hori nola bizi duen gaztek eta aurrek eta gaztek eta euskararen zea, eta aritu dara ditzen, egia da, Euskal Herri oso herri gutxi daude hemengo indarra daukatenak gazte eta aurrek. Hemen euskeraz egiteko joera hundirik ez daukaten gazte horiek eta euskeraz jartzen dira, kuadrilak behartuta. Azkenean horiek hori ere esan zuen, ez da? Motivazio berezitik gabe ere danodako joera dagonera egokitzeko, normalidadea euskeraz bali bada eta kuadrilak euskeraz egiten bali bada eta nik ez ditzau nahi egingo garitua, nik beste bezala jarriko naiz eta betxori pasatzen da hemen guztik dugu, ez da? Ekuatoria hemen sepia badak eta berez igual euskeraz erosago sentituko jakenak, baina tribuak euskeraz egiten die, euskeraz egiten du, hizkuntza arauak de facto horiek dira, eta egokitu egiten dira. Eta hori da, hemen lortu da zer bat, zer politikoa non behar zailuna, hori toki askotan ez da lortu. Mantendu egin da. Bueno, mantendu eta hitu egin da, hemen, nik ogontak bat, bizko kalen horketak ingenitunen hemen, baina da hogeita piku urte edo, hogeita behatzean da horreko neurketa, gazteen arteko euskeraren erabilera orduan zen hogeita hamaikakoa zen, pixka azpite zaigu bat ere, hundi gatozen, Eguntzan oso bajo, eguntzan garai bat, danok erderaz ikaste genuen garai haietan eta geroztikan ere, gazteek hemen, 10-tik 7-tik erderaz egiten zutena. Eta hori, irabazten publian esparru da, hori da... Hogeita hamar, Hogeita hamaika, bai. Eta hori larota sortzi, handia da, hori saltzen duduko zer bat dugu. Instituzionalki, euskaraz funtzionatzen da, instituzio guzti. Eta horre ere, pausotia. Aizialdia ere, euskaraz. Nik egon nagarmeneko nukera gai, denboakin aldatu dut zehoz, eta lehen nio alitzezala edo euskaraz edo erderaz, eta guain naztua askoitea da. Eta hori bada, igual lehen beste toki batzutako ezaugarrik ezena, erdera oso presente goziona, eta gaur egun horretan oso errexite da, no? Euskainoa. Euskaraz da, euskaraz naztuta. Euskaraz ez dut.
Espainola ez da bide. Es diferente, Eso no es español, pero se bai, esan itxonak, eso no se hace, porque... Hori bat guia. Hori asko. Baina lehen hori bai izan dute, Ez da uste hori era bat berdina da nik. Ez esaten dugu esan dugu bedian da, konbertsazioak bidetak dira, eta ez asimetrikoa nabizik eta... Abantxe igual euskaraz, eta... Minutu bat daukagun arazoetako arazo importanteetako bat ikusten dut. Indegun, haidea euskararen normalizazioaz eta etengabe hitz egiten, badamakiko 30 urte horretaz eta buelta eta jira eta tierrotai ematen, baina eskainen hemen batez ere normaldu zaiguna erdera. Leheno, garai baten gurasoen denboran eta erderaz egitea zan aukera markatu bat hori joan, ez zenune erderaz jende jakin batekin eta egoera jakin batzutan. Baina normalidadea zan euskarazko jakin. Eta gaur egun oso normal, erabat normal egiten diogu erderaz etxeko gertukoenai, lagunari, arrebai, normal du egiten erdera ere oso normal egiten dugu erderaz oso erraz. Euskaldun lagundu dira ere. Eta arazoa ez da euskaraz, ez? Badakit euskaraz, niretzako ez da arazo bat. Hori jotan askontzat, gu eiganak dia elukurrezio gainutan gabiltzanak, behar euskaraz badakite eta arazoa ez da hor. Sistemos todo euskara. Hori da. Entzago beste bigarrune dira bat, Euskaldunak eukikunen erronka, hizkuntzan erronka handiak eman ditu buelta. Hezkuntza euskaldun du bertzanen, administrazio euskaldun du bertzanen, instituzioak baliabide jarrituzte, egileak presitu egin du modu diferenteta eta lortu dira gauz desente. Orduan, pentsatzen da kontzientzia zabaltzia, autu egin beharren kontzientzia zabaltzen da momentutik euskalduntzak gai izango gara. Aurreko etapa baten egotia, buelta eman zaiona, uste hori aberaz arraia ere badala, indarrunetan aipatzekoa badala. Lehen instrumentu batzuk sortu ziak, eta beste batzuk sortu behar. Beharraz zehatzen garen. Eta lehen, beti, netzako beste indarrunia da, lehen beti aurrekoaren kulpa, zerbitzua ez da euskeraz. Ez hori izan handarria ez da. Oaingoan soluzioak norbean dago. Eta a priori errexo da. Neurri handi baten, autua dan neurrin norbean dago. Gero aldameneko egin behar du, baina norbere autuk asko markatzen du. Orduan, uste bi indarrune importante dira, erabat tono negatiboa ez emateko da honan nahi. Lehen beste erronka batzu erantzun dira euskalduntzak, eta oain lehen aurreko aldarrikatzea esan zela, oain norbere autuk norbeak aldameneko matian, modifikatzea da. Eta bezala erabat diskurso negatibo egite dugula ere uste. Nik indargunek eta egunek osatzeko erretetuko nioke. Igual zein gen indargunek eta egunek, gure herri etorri eta euskara ikasi duen, euskara ikasi behar izan duen bati. Gure perspektibatik igual beste ikuspuntu bakar. Zer dian eta zein gen. Porque vengo de azkenen dano bertakoak, euskaldunak, etxetik berreunak, eta... Sueltatzen egin zuen bat behar. Bai, bat ez da. Aplikazizun, pixkat behar zuta ere ez, akatan zatu zen, ez? Agin egoera behar zuta, egoera behar zuta, nik esaten denen sortaiok izan ditek. Bai, beste ikuspuntua demateko, egual guri ezitezkibuen gauza batzuk ere... Nik uste asko birak izan, eta kanpoko ziretu horrean esan gabe. Zatu gabe, proposan nahi, ez dut izan gabe. Nire aita ez bat bada eta bere kaxa nahi izan durako ikasi du, euskaltegian izan da urtetan, gaur egun jubilatua da jarraitzeu euskaltegia joten, eta izateko, baina jarraitzeu. Eta nik ustetak esan duna presioa, aski ikusilea, garai hartan etorri zen, ingatzutekin etorri zen, eta mantxorrean ozian, Elizar Dolimazian joten bagaski beriak zezan, euskaratzek egiten, igual presio hori zen dituzun. Gero ere bai da,
osea, ez dakit, abertzale, ez dakit esan, baina oso Euskal Herriakin maite minuta da, osea, Euskaldun sentitzea, peto. Ez dakit egoa sentimentu ere bada, Baina kontuetan Bere emakume Euskaldun batek idazkontu zan, horrek ere zirikusun dira daka, gero eskontzen bati masa, baso bezala, ez dakit estremeño batekin, baina ez da berdina, baina... Baina galderetan zergatik ikasten euskara dizketan. Horien bideo hortan, ze algunen irakunen ikustituen. Hori nik uste generazionala ere bada. Baina, sozializatzeko ere asko bali. Zebearen beste jende batekin euskara... Gero bat ezela diritzea, nireita oso zauna da, oso sozializatzeko pila Ni nahi bali baino baitekin egotak batekin eta eragozpena hizkuntza bali bada, galegin egiko ditut, umertzeko eta suposatzen gure egiten, aldertatik hande asko sozializatzeko, gaiak ilutzeko, ulertu ibertzen, orduan, ikasi berdu bai edo bai. Baina gaur egun esaten egea, asko egite dula, erdera pasa, algun berdu bere sozializatzen. Hori da, baina izan duna. Gaztetarten, bai, garrezko guztuzula, ez dela gauriatik kanpo gonditzea. Helduko artean ez duen guzti hori egiten. Pertsona metro jomatea eta gu goldatzen gara. Eta oso berrez. Hori da pixkat, kontzentzi faltan azatzen gana. O elkarrizketa asimetriko, kolokore. Baina nahi urte zain ez eta errela pasa errez, bai diala momentu batzutako, o gazteek umeko bendu. Bai hori euskera zite duela, ez dekit, ponteatzen ari dialako, ez dekitzen ari dialako, o musien ari dialako. Bai, euskeraz. Orduan, zuk nahi bali mazu hor sartu, bai, berdezula efortzu bat. Baina realitatea da ez. Eta behar ez dira pasako momentu askotan, nahiz eta ari izan. Hori joan jendean, euskara zikitzik gero dutezuna eta bizirana. Sai? Eta azkenak hori duzera. Erdalduen kopura da eureko amarrekoa. Hori jo. Osea, euskaraz ez dakina, ez dakina, eureko amar. Eta horko eureko amarretika etorkinak zen bat. Eta hortikan etorkinak zen bat. Etorkinak, segun nola konsideratzen zuen etorkinak, danak izango baterako. Erdaldunako etorkinak, danak kanpotik etorritakoak, danak. Nire bizunezak, galdera zanara zen estremenu dianak, andaluzak dianak, hori pixka, leheno gurgurtuko izan, gure etorkinak etzean, etorkinak hori etzean, amankako, bai horreteko, eta hori izan dira galdera. Azkenen pixkat, bari jekin osatuzuna, etorkinak entatu ez dira, hori gukizitu kontrolatu, hori eta gehiago dira, eta hori batzuk berrenaz ez daki erdeztekin agokorra suposen zuna bezala, porque ez que behar ez ikusten euskara, en cambio bestek saluta dolezia, oitzeite, guzti ulertzen da, agin tarte txiki hortan, euskara ez deitet guzti ulertzen. Osa, eranturakin igual, eskulituta zintzen ez, no? Hor tanto, hori jo, atzerritarrak, atzerritik etorritako jendia, azkena behiratu denune, neuneko 6 inguruan edo zan. Eta euskeraz ez dakitenak, eguneko amar. Esto dato hori, Javi, zertromai bat? Horrein dara bihurtekoa edo esan duke. Eso oso aspaldi. Nik esan duke geroztik alasko etza baldatuko, ze guain nahiko... Ez da, eta guain ikan tortzen dira, Eta erderaren ez dakina? Erderaren ez dakina? Porque si no galdar batzuk da, ja, pantxiz ez dut esua. Ez dira asko eta gaina ez dira etorri berri. Nik, beste ikuspuntua amarregun batek kontatu zen, da ez da Jabikine komentau, baina estremeño esan desunen, ni aldapa sozialeko bazkidea, naiz? Eta hori jo behak esatezian, ez? Nik euskera zen nion da, gero, irituztean api raro sama arreziara taula eta udaletxeko gai bat zan dezen jo barkatu. Osea, eta kastetan oso adetu nien berriz, eta zantzian dasa, Eta botezian, hori segundun radiografia bat, eta Kriston Naraja, behar esatezian, gai baten gu hemen bildu ginen, estremeño. Bide izan da, gure urko guztiak egin bai, gure izan da. Hasi da, erdaturen sozialea dela. No, behar esan zian, ez que Kriston radiografia da, behar esan zian. Gu hemen bildu ginen estremeño, gero, gure semea labak eta sozio berrik eta pixkanak euskera sartu dute, bai? Eta nik gertatu izan zaiba, sukaldo entornitik kazelan nire zitzaiten da, baina bat eman euskera sartu eta zure, bueno,
aldapa zertzen nahi da, aldatzen nahi da ambientia da. Beste herriko sozietatea juten nahi zenen, ambientia ez nahi diferentia. Eta horrekin harritzen naiz, zantzian behak. Eta zena, ostira, behak gire kontatzen dira hortaz. Alegia, beste sozietate baten, lehen esan dut nagatik, alegia, gauza publikoenak euskeraz dira, eremu esparru zeanak dauden astuenak. Politikoko sozietate baten esan. Beste eremu naturalena, beste taberna komunizazio sozietate hortako balitu ejemplo oso da, horiek dauden astuenak.